Bueno, bagor hemen bildu gara gure haserrea adierazteko, gure haserrea nola antolatu diren baso zuten inguruan antolatu diren jarrunaldi hauei ba, aurre edo gure haserrea adierazteko. Hori alde batetik, baina funtsezkoa ere salatzeko momentu hontan eta lau urte pasata legealdi hasi zenetik zubiltzaile zerbitzula nola dagoen eta nola utziko duten ikusita. Beraz, salatu nahi dugu gobernu honek hiru urte pasata zubiltzaile zerbitzua gutxi gora bera ja bertan beran geratu dela eta hori guretzako salagarria dela.